Kaixo, Beñat! Kaixo, Eugeni? Zelan gabiz? Oso ondo. Ondo? Bai, oso ondo. Joder, zeiru zinuen zua menaukia benetan mila esker etortziaren. Eskerrik asko, zuri gonbidatzearen, kostatu zaigu itzordua jartzea, Aspaldi berbain genuen Bai. eta berrira logotu dugu. Bai, ez da erreza izan, baina azkeneako hemen gaude. Beñat azte logotia abadinoko, Bai, abadinarra, bai. Bertsolaria edo bertso munduan ibilitakoa nola hasi zinen mundu honetan. Bai, bueno, ni bertso munduan sartu ninduen pertsona batek, eta hori izan zen Jon Lopategi. Jon Lopategi bertsolari handiak, ikastoletan eta eskoletan ibiltzen zen, bertso zaleak ginen aurren bila edo. Eta nik etxetik banekarren zaletasun hori ere aitortu behar dut, esan behar dut, gurasoekin txapelketetara eta joaten ginen, txapelketak ikustera, eta halako sentiberetasuna baneukan mundu horrekin, eta Jon Lopategi gure ikastolara etorri zenean, Elorrioko ikastolan ikasten nuen nik. Haren eskoletan apuntatu nintzen, eta gainerako bide guztia oharkabean egin genuen, ezta? Oso txikitatik txapelketetan parte hartzen hasi ginen, eskolaz eskola ibiltzen ginen bertsotan. Eta esan behar dut Jon Lopategik bertsotan bakarrik ez irakatsi zizkigula bizitzarako beharrezkoak izan ditugun, bestelako tresna asko ere bai, ezta? Eta Bizkaiko bertsolari gazteen artean halako laguntalde bat egitea lortu zuen, ordura arte ez zegoena, eta horri esker bertsolari belaunaldi berri bat loratu zen Bizkaian, eta hori berari eskerrak izan zen, ez berari eskerrak bakarrik, baina bera oso pisa importante. Jende asko, Bai, jende asko. Eskola egitekoetan hasi zinen, okerez banago, nolako gogatzen dituzu hasierako garaiak, edo lehenengo pausu. Eskolarteko txapelketak, zein duzu. Nik aitortuko dizut txapelketetan enuela bat ere ondo pasatzen. Orduan nobedadea zen eta joan nahi genuen guztiok eta antopatzen ginen eskualde ezberdinetako bertsolariak, ez Bizkaikoak bakarrik, gero Euskal Herrikoak ere bai, eta elkar ezagutzeko aukera eta izaten genuen, mehanek asko sufritzen duen. Nik uste dut gaur egun ere txapelketetan bertsolariek asko sufritzen dutela, eta gure haitzen salbuespena, eta agian hori da nire bertso ibilbidean bat ere ondo gogoratzen ez dudan ataletako bat, txapelketen kontua. Eta gaina paradogikoki zentralidade handi hartzen zuten txapelketek, urtero zegoen txapelketa bat, eta urtero parte hartu behar zen. Eta 13 urterekin hasiko nintzen ni txapelketetan parte hartzen, bapatekoetan, idatzizkoetan lehenago, eta 18 urterekin amaitu nuen eskolarteko txapelketen ibilbide hori. Eta horrela gogoratzen ditut. Txapelen bat ere irabazi nuen, eta esperientziarekin gelditzen naiz. Orduan, zuretzako txapelketak izaten ziren ez sufrimendu puntua, baina bai tentsio puntua, ez? Bai, tentsio puntua, baina nik izango nuke sufrimendu puntu bat ere, bai. Bai, nik estuasun handiak pasatzen dituen txapelketetan. Gero, esan behar da, txapelketa batera zoazenean, bertso txapelketa batera, nik uste dut tentsio puntu bat egin derrigor joan behar duzula, bezala ez dago txapelketa ondo egiterik. Tentsio pixkatu behar da, motivazio hori, gogo hori edo grina hori, hilabetetan prestatzen ibili zaren hori, gero burura eramateko. Baina, nik asko sufritzen nuen. Orduan, gozamenarekin baino gehiago, esperientziarekin lotzen dut, eta, alde horretatik ere, aberasgarri izan zen jakina. Gogoratzen zara zure lehenengo plaza. Ez da erreza, esaten, ze gu bai Lopategik hartu gintuenean, baina gero Durangoko bertso eskolan Santibegirekin ere ibili ginen.
Eta gara eta hona eramaten gintuzten, eta orduan nik ez dakit non dagoen Marra plaza edo jendaurreko bertso saio. Jendaurrean askotan hitz bertsotan egiten genuen, eskoletara eta joaten ginen, eta umeen ikasleen gure adinokoen aurrean kantatzen genuen, eta hori ez dakitzein momentutan izango zen, seguruenik, gure ikastolan bertan, Gabonen batzuetan edo antolatuko zen saioren baten kantatuko nuen jendaurrean. Baina plaza, zirkuito horretatik kanpo, eta nire lehenengo bertsolari moduan lehenengo soldata kobratu nuen bertso saioa. Soldata, Soldata. Zerbait ofizialaz ari gara. Hori da, 7.500 peseta kobratu nituen orduan. Peseta? Peseta, bai, uste duzuna baino zaharragoa naiz. Eta bai, orduan pesetetan, bai, 7.500 alako bat izan zela gogoratzen dut, eta hori izan zen Izurtzan. Durangotik oso gertu dagoen herritxo baten, jaietan, irailean gainera, laizter izango dira Izurtzako jaiak. Eta hantxe kantatu genuen, Durangaldeko bertso eskolako kideok, lau bat lagun izango ginen, eta bai, propinatxoarekin etxera posikoa ginen. Zerrena bertsoa zuetzen, edo nola agertzen duzu zuk bertsoa? Bueno, nik beti izaten dut bertsolari izan nintzela, nik ez dut bertsotan jendaurrean egin azken, seguruenik azkenengoz 2002an egingo nuela jendaurrean azkenengoz bertsotan, Bizkaiko txapelketako final batean. Eta, bueno, arrezkero beste kontu batzuetan egin nahizelako, orduan ni gehiago naiz orain bertsolea, bertsolari baino. Momenturen baten ez dakit bertsolari izango nintzen, baina ni orain bertsolea naiz. Eta bertsoak, esaten dut beti, bertsoak ikusteko posizio privilegiatu bat daukadala, zalea naizelako, baina aldi beran eszenatoki gainean gertatzen dena ere bizi izan dudalako. Eta orduan, bueno, gozatzeko gai naiz, baina batzuetan sufritu ere egiten dut bertso saioak ikusten, sufritu edo tensioan egoten naiz, ikusirik, bertsolariak estuasunetan dauden momentuak neure egiten ditudalako, neuk ere pasatu ditudalako bere sasoian, ezta. Orduan, hori da niretzako bertsoa gaur egun, beste batzuek egiten dutena, nik osatzen dudana, eta inoiz izan didate, berriz ere bertso eskolara etorriko zeinak lagun artean bertsotan egiteko, eta momentuz ez dute astirik atera horretarako, eta erosonago publiko artean eserita. Jo, baina, ibili zinen garaietara finalista ere izan zinen zenbait kasuetan, ez? Bai, Bizkaiko txapelketan, bi aldiz, 1998an eta 2002an izan ditzen finalista. Lehenen, 1998 izan zen gaina, Arriaga Antzokian jokatu zen azken finala. Gero ja Euskalduna Jauregira eraman zen txapelketa, eta gero ja Miribilara eta beste toki batzuetara. Eta, kasu bi horietan izan naiz finalista hori, izan da nire lorpen handiena, eta izan behar dut Lopategi eskerra izan zela. Behin 20 urtera heltzen zarenean, hor zirt edo sart egin behar da, eta Lopategi izan zen akuilu lanak egin zituen. Hor adin beretsuko bertsolari batzuk batu gintuen, eta esan zigun. Txapelketa dator, eta prestatu egin behar da. Astero bat eginen Zornotzan gainera. Zornotzako Amorebita Etxanoko Andramari ikastolan elkartzen ginen, asteazkenetan, arratsaldeko 7etan, kuadrilatxo bat eta prestaketa horiei esker lortu nuen nik, 98an finalera heltzea eta 2002an ere bai. Euskaldunan esan duzu tokatu jartzura, nire asko gustatzen zen Euskalduna jaure telebistatik ikusita, naiz sekula egon nahiko nuke egun batek. Jakin nahiko neban, horlako toki handi, polit, eta, elegante batek nolakoa da bertso saio bat
egitea edo kantatzea. Ez tokia benetan ikusgarria da, Horregatik. Ikusgarria da, eta horretaz hartzen zara, eszenatokira sartzen zaren momentuan. Eta ez eszenatokiagatik bakarrik, atzealdean, bertsolari bakoitzarentzako gelatxo bat geneukan, lasai egoteko, bai, ez benetan antzoki ederra da ikusten dena eta ikusten ez dena horratzen dagoen ere berria denez, ganonaz egindako tokia da, eta gero bertsotarako toki ikusgarria, gai izan behar duzu momentua gozatzeko, ez da? Final bat gozatzera zoritxarrez ni ez naiz iritsi, nik ez nituen bertso finalaiek gozatu, egin nituen ahalik eta ondoen egin, gero egindakoaz pozik egon eta ospatu, baina lasai bertzotan egitea naiz iritsi txapelketa batean. Baina, bueno, toki ederra da, nirean bertso final gogoangarriak entzun ditugu, bertso ederrak entzun ditugu, eta toki ederra da. Bertzotarako esango nuke, edo zertarako dela toki egokia. Nire gustatuko litzelake, bai beteta ikustea, baina bai utzik, bai ezagutzen pixka. Uste dut bietan dagoela edertasun puntu hori. Sorte hori izan genuen. Bertsolariok lehenago heldu ginen, final hartan gogoan dut. Eta jendea sartu horretik, aukera izan genuen, eszenatokira igotzeko, aretoari aurrez aurre begiratzeko, neurri hartzeko, ez da? Nik uste dut hori funtsezkoa dela, bertsolariak halako final edo saio importante baten aurrez jo behar duela tokira eta neurri hartu behar diola lekuari eta ezagutu egin behar duela gero non kantatuko dion publikoari eta aukera hori izan genuen jendea sartu horretik gutxi ikusteko eta horrela ere ikusgarria da. Noiz hasi zinen plazak egiten? Bertso plazak, oso gazterik. Nik lehenengo plaza hori, soldatatxoa jaso genuen lehenengo plaza hori, nintzu bat urterekin egingo nuen, ez dakit 15 bat urterekin, eta gero apurka bat etorri ziren, handik eta hemendik deitzen zizuten eskualdean batez ere, Durangaldean, bai. Iurretako jaietan kantatzen genuen, eta gero Gerediako jaietan ere bai abadinon, eta Trañako San Prudentzio jaietan, Traña Matina. Baina, ni jatorri zangoixea naiz, Trañakoa, eta gure amamak gure amamari Matina ez zitzen gustatzen, Traña esaten zuen, beti izan zela Traña, Matina izena, omen, dantor, berak ez kontatzen zuenez, han Mati izeneko emakume batek denda bat zeukan, eta esaten zen, goazen Mati jenera, erosketak egiten, Mati jenera. Eta jalde horri, Mati jena, Matiena, eta gerora batzuk Matiana ere deitzen diote, ezta? Baina, hori Traña izan da beti, inguru hori. Abadinoko fragietan banatzen zen, sasoietara atzeatzen bagara, hori Traña da. Eta gaina lurrak deso zondeaz, ez zela eta gaino hiltzen den tartetxoa da. Plaza batzen eakordetan zaren, zira igual urrun gelditzen jaitu. Baina plaza batek zer da lehenengo gauza egiten zenuna, baina iritsi eta zer egiten zenuen. Plaza baten behin eszenatokira igota? Behin ailegeuta. Ailegeuta bertara, toki ikusi. Neurri hartu den esan dudana, ikusi non kantatu behar duzun, ikusi publikoan nun egongo den, halako kontuak neurri hartu toki osoari. Hau importantea, gero batez ere jaietan eta halakoetan bertso saio bat egitera zoazenean, importantea da non dagoen kokatuta eszenatoki hori, txosna baten ondoan badago eta txosna zabalikoa dago, badakizu saio zaila izango dela.
Bai, taberna zabali badago, bueno, bertsozaleak ez direnak ere egongo direlako, eta ez delako behar besteko isiltasunik egongo. Baina, bueno, hori ere, jaietako bertsozaioa da, ezta? Eta hor ere bertsotan egiten jakin egin behar da, orduan, beti tokiari neurri hartu. Soinu ekiporik egongo den edo ez, bozgorailurik, gaur egun bai, ezta? Baina, orduan, akaso batzuetan tokatzen zitzaizun ez izatea ere. Edo esenatukirik ez. Baztertxo baten kantatu beharra, neurri hartu, eta jakin zein baldintzatan egin beharko zen saioa, ikusi ze jente mota dagoen, egitaragoa aztertu zer egon zen bezperan, zer dagoen egun horretan edo biharamunean zer egongo den, ze zerbait ere kantatu egin behar saio, informazioa batu. Nik uste dut herri batera zoazenean, da plaza batera zoazenean, horiek direla egiten dituzun lehenengo gauzak. Eta pubat, herriak eta bideoaren testu inguruan kokatu, Zalantzarik gabe. Hori beharrezkoa da, gero bertzotan egiteko, eta jakin badakizu baina aurrean dauzkasunak jaietan daudela, eta, momentu horretan bizitzen ari direna ezagutu dena da. Txapelketa batean ez da hogela, ez? Ez, txapelketan, zoritxarrez oso aurretiaz jakiten da zein lan egin behar den. Bai, kaiak ez, horiek momentuan gartzen dira. Zipatzen ningoen, Ona litzake hori, Ja, betxoa memorizauta emarkie. Bai. Txapelketetara, buruan eramaten den bertso bakarra agurra izaten da normalean, edo bertan prestatzen da azken momentuan, baina zein lan egingo duzu, 8ko nagusian zenbat bertso izango diren, 8ko txikian zenbat bertso izango diren, bakarka, ia puntu erantzunik badagoen, ia lan berezirik badagoen, kanporaketa horretan, edo finalerdi horretan, edo final horretan. Lan horiek txapelketa danak oso aztertuta eta landuta eramaten ditu, eraman beharko lituzke. Eta gero, Jon Lopategik esaten zigun, txapelketan 50% suertea dela. Hau da, aurretik landu dezakezu, baina gero zein gai tokatzen zaizun, zein bertso kide tokatzen zaizun, ofizioan kantatzen duzunean, zein aldarterekin zoazen zeu, publikoaren reakzioak. Horiek direla zure eskutatik kanpo dauden faktoreak eta, ondo datozenean, aprobetxatu egin behar direla. Eta, norberak egin behar duena, bere erdia behintzat ondo prestatuta eraman. Baina, abestian galdetu dezut, zer egiten duzun ben plaza edo saio baitara iritsita. Baina, horren ostean, holtzara igoera tokatzen da saioa burutzeko. Zer sentitzen du edo nola aurkitzen da momentu horietan behinak gaztelu guztia. Eskailerak igortzen egon badaude. Bai, aspaldi ez dut, esan dizut, 2002tik ez dut bertso saiorik egin, baina niretzako hori izaten zen marra bat zeharkatzea, ez da. Bertso saioa daukasun, nik orain musikariei entzuten diet, musikariei entzuten diet, kontzertu bat baldin badaukate gauean, goiz horretan jaikitzen direnetik urduri daudela. Egun hori berezia dela, tensioan daudela hasieratik. Niri gauza bera gertatzen zitzaidan, ez da. Goizetik, urduri jaiki, hoixe daukazu buruan, mentalizatzen ara gintzen zara, noiz irten behar dut etxetik, norekin joango naiz, noiz heldu, non aparkatu behar dut, bidai bat da ara heldu arte, baina behin ezenatokera egoten zainean marra bat gainditzen duzu, eta esaten duzu, hemen nago, ez da batzera bueltarik, ez da? Orain ja, bertzetan egin behar da. Eta hori da, pantalla bat pasatzen da, marra bat pasatzen da, hortxe zaudezu, hortxe daude entzuleak, asko edo gutxi berdin da, hortxe daude zure bertzokideak, gai jartzaileri balego ere antxe dago, eta zart, lanerako prest. Bertsolariak badaki nola eramaten ari den publikoa saioa. Hau da, badaki gustatzen ari zaion edo. Bai, somatzen da, Somatzen da argi eta garbi gainera. Horregatik da importantea
publikoa ikusteko moduan egotea. Bueno, areto txikietan, areto itxietan eta izaten direnean bertso saioak eta ilunegi badago aretoa eta publikoaren reakzioak ezin badituzu ikusi, zailagoa da jakitea, ezta? Ze erantzun izaten ari diren zure bertsoak. Bertsolariak ikusi egin behar du publikoa, haien aurpegiak ikusi egin behar ditu, reakzioak ikusi behar ditu, eta horrek pistak ematen dizkio, bertso batek sari bat jasotzen badu, konturatzen zara, publiko horrek bertso mota hori maite duela, eta jaten ematen diozu, ezta? Nahi duzu, saio hori ahalik eta ederrena izatea publikoarentzat. Eta bai, noski. Eta saioa ondo estoanean ere, hori nabaritzen da hasieratik, bai. Tokatu zaizu. Bai. Gure lagun batek esaten du, bertso on bat botatzeko 10 txarrak bota behar direla. Bertso denak onak ezin dira bota, nahita ere. Eta bai, tokatzen dira bertso saioak, hotzak izaten direnak, kosta egiten direnak altxatzea, arrazoi ezberdinengatik, eta bertsolariek eta jartzaileak ez dute lortzen batzuetan, hori horrelaxe da. Baina bertso saio ederrak ere egoten dira, Eta askotan, Bai, batzutan, askotan ez dakit batzutan bai. Askotan gutzako, zuentzako igual negatibo xama jartzen, igual, baina zer ez da egin behar wikio saioa da. Zer ez den egin behar? Ez dakit, horre erantzuten. Eskapatu nahi duzun lekutika. Zer ez den egin behar, nik uste dut bertzotan oso importantea dela egokitasuna. Egokia izatea, tokirako egokia izatea. Eta horrek esan nahi du, daukasun publikoarentzako kantatzen ari zarela, eta egokitasun horretatik kanpo bazabiltza, nik uste dut ez dela, horrek ez dakarrela emaitza honik bertso saio baten. Hori ez dela egin behar uste dut. Neurri hartu badiozu eta ondo irakurri baldin moduzu non ari zaren kantuan, muga horien barruan ibili behar duzu, bertzotan. Horregatik bertsolariak gai izan behar du, oso publiko ezberdinen aurrean eta zirkustantzia ezberdinetan eta gai oso ezberdinekin bertzotan egiteko. Eta egoki aritzeko virtude hori baldin badauka, ondo joango zaio. Baina egokitasunetik kanpo bazoaz nabarmen gelditzen da eta hori enioke inori gomendatuko. Bertsozale moduan ikusten dut hori batzutan. Beti testu ingugu baten baguan jokatu, Bai. Eta esateko dauzkasunak esan gabe ez utzi, baina asmatu publiko horrek ulertuko dituen eran esaten. Eta kode horietan, eta izkera horietan, eta bar. Badakizu zein da niretzako pertsonalki momenturik zaila eta gainera zuen azalean ipintzen naiz. Gai jartzaileak gaia ematen duenetik betxoa botatzen duzuen tarteko isiltasun hori. Ze apurua, ze tentsioa ez. Bai. Nola sentitzen zagete zuek kasu horietan burua lanean ari den bitatean. Hori borroka bat izaten da, borroka bat edo lankidetza bat zure buruarekin, nahi bada, positiboan esan da. Gaiari tiratu behar duzu eta zerrezan bilatu behar duzu eta egoki esateko modua eta abar. Eta bilaketa hori berez datorrenean, batzutan ondo etortzen da, gozamena ere bada, ez da? Segituan etortzen zaizunean zer bota edo nondik jo edo plazerra ere bada. Orain ja, etorri zaizkitiru lau ideia eta bertso botako ditut eta ze ondo pasatuko dudan bertso botatzen. Eta kontrara gertatzen da, ez datorrela ideiarik. Eta, bai, hori ere gertatzen da,
eta esaten duzu, bueno, itxarongo ditu segundu batzuk, etorriko da, eta ez dator, eta minutu erdia doa, eta estutu egiten zara, eta halako baten, bertsoa bota egin behar da, eta, bueno, dagoenarekin aurrera, ez da. Pentsatu ze importanteak dira momentu horiek, txapelketetan ere, bakarkako lanetan adibidez, bertsoa pentsatzeko erabiltzen den denbora neurtu egiten da, eta puntuatu egiten da. Ezin da, ez dakit buruz nahi, 3 minutu baino gehiago guztira, 3 bertsoak botatzeko, 3 minutu baino gehiago ezin dira erabili. Nahi baduzu lehenengoa minutu hartu ditzakezu, eta gero 3 bertsoak arin samar bota, baina guztira tarte guztietan 3 minutu baino gehiago, momentu importantea delako, oso importantea. 3 minutu dituzu, 3 edo bertsoak botatzeko, baina 3 minutu horiek zuk kudeatzen dituzu, Bai, hori da. Bai. Zuk kudeatzen dituzu, eta nahi baduzu hasieran gehiago hartu, 3 bertsoak egituratzeko, eta gero jarraia mota, edo lehenengo bertsoa harin pentsatu bota, eta gero hurrengo segunduak beste bertsoak pentsatzeko erabili, hori norbera kudeatzen du. Bertsoaz aparte, Gerediaga elkartean ere koordinatzailea edo kudeatzailea. Bai. Izan zara, Bai, uste nuen ez diazula galdetu behar. Bertso mundu hain urruti gelitzen zain momentu honetan, baina... Azteko, zer da Gerediaga elkartea? Galdera ona. Hasi gaitezen egutu. Bai. Galdera ona, Euskal Herrian jendeak, Gerediaga elkartea da 1975 garren urtean, 60 urte dela, sortutako kultur elkarte bat, irabaz asmorik gabeko kultur elkarte bat. Eta bere hasierako helburua izan zen Durangaldeko historia eta ondarea zaintzea, aldarrikatzea. Eta izan zen Bizkaian legeztatu zen, frankismo sasoia zen, Bizkaian legeztatzea lortu zen lehenengo elkartea. Bai. Eta zer diren kontuak, orduko hartan ibili zirenek pentsatu zutela, Euskal Liburu eta Disko azoka bat antolatu behar zutela. Eta gaur arte. Orduan, jendeak Euskal Herrian ezagutuko du Durangoko azoka, seguruenik Gerediaga baino gehiago, asko ez dut jakingo Gerediaga antolatzen duenik ere. Abenduko nire datarik favoritoena, jakin ezazu. Bai, Bai, kulturzalea, ondo. Bai, orduan, Gerediaga elkartea, irabaz asmorik gabeko kultur elkarte bada, egitasmo asko dituena martxan, asko Durangaldeari begira, baina nazio egitasmo bada, ez da? Nazio egitasmo bat, gure azoka nazionala edo, ez azoka bakarra jakina, asko Euskal Herria, baina, halako kultur zaleontzat eta kultur industrialentzat hitzordu importante bat, eta hori antolatzen du bere elkarteak eta hango kudeatzailean, ez? Kultura, izpide kultura oso importantea da, ez? Kultura da herri baten arima, hizkuntzarekin batera, ez da? Eta herri baten kultura, herri horretako hizkuntzari lotuta dago, txanponaren alde biak dira, ez da? Euskal Herrian, gure hizkuntza euskara da, eta euskaraz egiten den sorkuntza hori, edo egiten diren arteak, dira gure arima, ez da? Gure burua azaltzeko, gure burua imaginatzeko balio duten bideak dira horiek. Eta hori gabe, herri bat arimari gabe legoke, ez da? Eta zelako daka, igual osoak, edo igual ezer baino galdetu behar, ez? Akatsa izan daben. Zelako daka Gerediagak Durangoko azoka antolatzeko garaian. Zeleku dauka, Gerediaga da Durangoko azokaren antolatzaile nagusia edo, alde hortik hasten da dena. Gero Gerediaga elkarte txiki bat da, eta berak bakarrik ezin du halako egitasmo handi bat antolatu, bidelagunak behar ditu,
Gaina nahi ere ez bakarrik antolatzea, zera honek gauza partekatu bat izan behar du. Eta bidelagunak ditu, irabaz asmorik gabeko elkarteak, enpresak, argitaletxeak, sortzaileak eurak. Eta bueno, azoka izaten da halako antolakuntza koral bat edo, koreografia imperfektu bat, eta horren koordinazio lana dagokio egitea Gerediagari. Hoxe izaten da tokatzen zaion lekua. Eta gero azokan bertan, erakusmoi bat jartzen dugu. Ikusi izan, gaua pasako nahi. Handik, han gaude agurtu gabe ez utzi ez. Baina erakusmoi bat edo jartzen ditugu, geure argitalpenak eta gure proiektuak erakusteko, eta baina hori beste eragile guztien moduan. Eta gero suposatzen du, elkarte bezala ez daki liburuak eta horrelakoak argitaratuko dituzuela. Bai. Batez ere, eskualdeko ondarearekin zerikusia daukatenak. Bai. Oraintxe, azkenengo argitaratu duguna, Abadiñoko memoria historikoari buruzko liburua da. Gerraren, 1936ko gerraren oihartzunak Abadiñarren testigantzak. Baina Durangoko bonbardaketari buruzko liburuak ere argitaratu ditugu, askotariko liburuak, eta urtero argitaratzen dugu, hau aipatzea gustatzen zait, Altxor bat delako, Astola aldizkaria ditzen da, baina liburuzka bada, liburua da, 180 orrialdeko liburua da, eta eskualdeko ondareari, historiari eta kulturari lotutako gaiak jasotzen ditu, egile ezberdinen eskutik, adituen eskutik. Gaitegi bat prestatzen dugu, eskatu egiten ditugu artikuluak, eta oso artikulu interesgarriak dira, eta aurten argitaratuko dugu 20garrena. Eta bakoitzean 10-15 artikulu publikatzen badira, pentsatu, Durangaldari buruzko 70 artikulu egongo dira. Hori da gure Durangaldeko National Geographic. Igual txogakekin bat da izango dudana, baina garaia gaitan Gernikan bombardaketa bat izan zen, baina Durangon ere bai, ez? Durangon bai. Eta jende gutxiak ezagutzen du bombardaketa hori, ez? Bai, hala da. Martxoaren 21an izan zen, Durangoko bombardaketa. Lehenago edo begainduago Gernikakoa. Lehenago. Gainera eske gauza hauek azpimarratzea gustatzen zait. Bai. Hori importantea da azpimarratzea, baina gehiago esango dut, eskualde horretan beste bombardaketa bat egon zen askoz lehenago eta Otxandiokoa da. Eta hau bai jendeak ez duela ezagutzen. Otxandio bombardatu zen 1916ko uztailaren 22an. Nazionalen altzamentuaren, altzamentu fasistaren, fasistatik lau egunera. Eta gainera bombardatu zuten plaza, umez beteta zegoela, eta 70 uste dut bi herritar hil zituztela, hitzerezko sarraskia egin zuten. Eta gero ja hurrengo urtean, 1916ko urrian egonkortu zen frentea, negua zetorren, orduan geldialdi bat egon zen, eta udaberriarekin, iparraldeko eremu errepublika zalearen aurkako ofensiba hasi zuten fasistek, eta hasi zuten martxoaren 21ko bombardaketarekin. Martxoaren 21ko bombardaketa izan zen abisu bat, esan ez atoz, hau egiteko gai gara, 213 lagun hil zituzten merkatu plaza zegoen orduan gainera, goizeko 8etan. Horietako da nire birramama, Abadiñotik joan esnea saltzen astoarekin, eta berten dizuten. Eta beste 200 pertsona, eta hori izan zen abisu bat. Hau egiteko gai gara, orduan errenditu zaitezte. Errepublika Zaleak eta Eusko Jaurlaritzak eustea erabaki zuten, eta
Horraz izan gero, Zeibikaineko borrokaldiak, eta bar. Bombardaketak esan behar da, Bizkai osoa bombardatu zela ia. Ni baina egon zen okerbezela dago bombardaketa bat. Bai, herri askotan, hori publikatuta duka Eusko Jaurlaritza bombardaketen katalogoa edo, bueno, bombardaketei buruzko liburua, eta hor ikusten da bombardatu zela, ia Bizkai osoa, hilabetean Bizkaia hartu nahi zuten, 3 hilabete behar izan zituzten, baina, ekainean Bilbo erori zenean, hortxe amaitu zen guztia. Gainera, historia hauek biltzeko nahiz eta latzak izan ze ingurugiro polit batean bizitzagatik zeo dekogu Amorto, Udalaiz, Durango gelditzen dela. Baiaga batean bezala, jokatu altxondo ere bai hori dago, edaki esan gugot, ingurugiroa dela, pasada bat. Bai, oso inguru polita da, bai. Eta horrek ere, berriagan ere, zer esanai handia izango dugu, gauzak idazteko, dokumentatzeko gabaian. Bai. Ez, paraje ederra da, Urkiolako Parke Naturala hortxe dago, mendilerro eder badat daukagu, hori horrela da. Baina, ondarea, ondare naturala hor dago eta biztakoa da, ezta? Baina, ondarea hori baino gehiago da, eta nik esango nuke ondarea toki guztietan aurkitu daitekela, edozein herritan, hor badago iragan bat, badago bizitzeko modu bat, egiteko modu bat, badago hizkuntza bat, badago historia bat, eta hori ikertzea edozein tokitan interesgarria izan daitekela. Ez dut uste toki bat beste baino hobea denik, bakoitza dauzka bere partikularidadeak, eta nik gonbidatzen du jendea, ez da, norbait iragan ezagutzea, edo herrikideak zer bizi izan duten ezagutzea, importantea dela, eta... Hor badago, agirtilearekin lotutako basari bat egiten dutela agirtileen tailera edo eskola bat edo basari bat ni egon nago eta horra jundintzenak bapatean gogapegiratu eta ikusi nuen Udalaiz, Amorto, Durango, eta esan unboa, zer dela. Hori abadinon dago, hartzain eskola edo... Hola, enekien sonatzen hartzain eskola. Antxe dago, eta taldeak joaten dira, eta inguru hori da paregabea, hori dago, Abadiñon, Mendiola aduzoan, eta toki paregabean, hortxe bertan daukazu, aiz txiki, alutzago ailuitz, atxarte inguruan dago, eta atxarte hori da, aitz arte bat da, eta lekua paregabea da. Baina, Durangoko plategueta, kafean. Zenbat irakurri duzu? La, hemen dokumentazio pila bateko egin txokoa. Zer eta zuetzako plateguena, kafean zogia. Plateguena antzokian niretzako da, barruan oso arro darabadan min txikitxo bat, ezta? Plateruena zabaldu genuen, Berbaro Euskal Elkartearen eskutik, eta herritarren ekarpenekin, kooperatiba handi bat sortu genuen, 1200 bazkide izatea heldu ginen, herritarren ekarpenekin egin zen Plateruena, eta 18 urtez han ibili ginen kulturari
haize ematen, ezta? Eta benetan nire bizitzako urterik onenak hantxe pasatu nituen. Hori ez dizut ukatuko. Ederra izan zen, gure inspirazioa Bilbotik zetorren, Bilboko kafe antzokitik. Gura zabaldu zutenean esan genuen, guk hau Durangon halako bat behar dugu. Eta, bueno, talde oso sendo eta bikain batek aurrera ateratzea lortu genuen arte, ezta? Gero pandemia etorri zen eta halako areto handiak mantentzea ezinezko bihurtu zen gure kasuan eta itxi egin behar izan genuen, baina, mila ikuskizunetik gora antolatu genuen. Mila? Bai, edo gehiago 18 urtean guk egitarago oso oparoa genukan, eta batez ere genukan egitarago herritarra. Askok esaten ziguten, hilabeteko egitarago argitaratzen genuenean, baina hemen ez dago koherentzia bat, hemen daukazue kontzertuak, gero daukazue eskontza afrikar bat, gero daukazue ez dakizak. Eta gure erantzuna izaten den, karo, herritarrek hau egiten dute. Eta tokia eskatzen digute hau antolatzeko, eta guk lagundu egiten digu hori antolatzen, eta orduan hauxe da daukagun ingurua, eta guk honi lekua egiten diogu, eta egiten diogu gainera euskaratik eta euskaraz. Eta euskarazko erreferentziazko gune bat eskainita herriari eta Euskal Herriari ere bai. Eta, uste dut gauzatxo batzuk ondo egin genituela, txarto ere egingo genituen jakina, baina, oso oroimen ederrak dauzkat. Horrek ere, suposatuko du kultur agenda bat prestatzea, antolatzea, nolakoa da lan hori benean, ez da erreza izango. Ez, nekosoa da, eta batez ere da nekosoa daukasun aurrekontuaren arabera. Jakina, aurrekontua beti dago hau gako bezala, ez? Nera bat adoz nago horrekin. Eta, ikusten dira, ez da? Antzoki handiak eta beste aurrekontu eta beste patxada batekin lan egiten dutena, ez dakit 6 hilabete lehenago edo urte bete lehenago, ikuskizun bat kontratatuta izaten dute. Gurea egunerokoagoa izaten zen. Gu geneuzkan hitzordu batzuk 2-3 hilabete lehenago itxita, baina guri gertatzen zitzaigun egitaragoa, hilabeteko egitaragoa inprentara bidaltzeko zain egoten ginela azken momentuan sartutako gauzak diseinua. Emanaldiekin edo saioekin. Bai, emanaldiekin. Azken momentuko eskaerak edo inoiz komentatzen ziguten zu, egun honetan nahiko genuke, gure musika taldearen aurkezpena egin, baina ez gaude seguru, azken momentuan esaten ziguten, izan nahi dut, gurea zela oso egunerokoa. Baina aldi berean polita ere baiz, herritarren premiekin eta urgentziekin eta haien egoerekin osatzen genuen egitaragua, ezta? Eta hori ere bada polita, eskuz eskuari ginen sentsazioa benetan. Badakigu artista hutsa zarela bekoa kultur kudeaketa plategoena gehiaga nugan aldea, baina zer ikasi zenun behin institutua bukatuta. Nik ikasketak amaitu nituen oso nagusietan. Nik institutua amaituta, izan dudan moduan Elorreko ikastolan ikasi nuen, amarekin joaten ginen ara, lehengusuak anaia eta ama, bostok, kotxe batean. Gero Durangora institutora eta gero unibertsitatera joan nintzen zuzenbidea ikastera. Zergatik zuzenbidea? Ez dakit zergatik. Eta biztan da nuela ondo aukeratu, erdibidean utzi egin nuen. Hirugarren mailan utzi egin nuen utzi egin dituen ikasketak, etzelako nire lana, eta gero beste gauza batzuetan buru belarri sartutan emilalako, eta tartean, Durangoko Berbaro Euskara elkartean, orduan genuen tabernatxo baten ikuskizunak antolatzen, itzulpenak ere egiten dituen,
bueno, denetarik ez da, baina ikusten nuen nire zaletasuna beste nonbaitetik zijoala eta ikasketak utzi egin nituen. Eta gero, 40 urte bete nituenean, 39 urterekin, administrazio eta politika zientziak ikasi nuen, gradua ikasi nuen. Bai. Berriro unibertsitatera. 39 urterekin joan nintzen. Berriz. Nolatan? Bueno, plateruenean urte asko eman nituen, 15 urte edo lanean, eta pentsatu nuen, bueno, nire fasea amaitu zela, beste batzuei tokatzen zitzaila orain ordutik aurrera proiektuari tira egitea, gu laguntzeko geundela, eta, bueno, ikasketa batzuk falta nituen, ezta, bere momentuan egin gabe utzi nituenak. Eta esan nuen, bueno, oraintxe momentua hartuko ditut 4 urte eta gradu bat, unibertsitateko gradu bat egingo dut eta Leioan EHUn ikasi nuen. Eta hori izan da nire bizitzan hartuan erabaki ederretako bat. Ze benetan asko gozatu nuen, irakasle onak aurkitu nituen, niretzako lujoa zen unibertsitatera joan ahal izatea. Lanik egin gabe gainera, nik lana utzi nuen eta 4 urte hartu nituen niretzat, zorionez hori egin nezakeelako, nire bikoteari esker, berak egiten zuelako lan etxean, eta antopatu nituen irakasle benetan oso interesgarriak, gerora lagun ere egin ditudanak batzuk, eta asko ikasi nuen. Niretzako gozamen hutsa zen ara joan eta irakasle bat zuretzako klase bat ematen egotea. Enuen ulertzen nire ikaskide asko zergatik ez ziren klasera etortzen, enuen ulertzen. Karrera bera, omain nire hori asko gertatzen zaite klasean. Hori da interesa dugulako. Karrerak ere emango zizkizun gauza pila bat, igual lehendik jogatu gabekoak. Bai, asko, ezagutza asko ematen dizu, dudari gabe. Baina horrekin batera, ni konturatu nintzen, lagundu zidala, lehendik banekizkien gauzak gauzei azalpena ematen edo antolatzen. Eta bazegoen irakasle bat, gainera lehenengo mailan esaten ziguna, zuek hona etorri zarete eta pentsatuko duzue, ez dakizuela ezer eta hemen ikasiko duzuela dena, eta esaten zigun gezurra da. Gauza asko dakizkizue, baina ez zarete ohartzen, dakizkizuenik edo ez dituzue argudiatzen marko teorikorik ez daukazuelako, hemen jasoko duzue marko teoriko hori, eta balioko dizuete lehendik zeneuskaten usteak edo sinesmenak berresten eta azaltzen, eta igual beste batzuk faltsutzen, ezta? Orduan guk, nikan tresna horiek jaso nituen, eta konturatu nintzen, hausnarketa batzuk nik ere egindan euskala beste autore esanguratsu batzuk eginda zeuskaten erako, baina enekien egindan nituen. Orduan horretarako ere lagundu zidan zerak gradu hori egiteak. Baina, ze musika entzuten duzu? Bueno, niri roka gustatzen zait. Roka gustatzen zait. Popa ere bai, nahi baduzu, baina hori da nire estiloa. Baina egia da, prest nagoela musika guztiak entzuteko. Eta musika guztiak esaten dudanean, guztiak, nire marra gorria izaten da, politikoki, ez dakit, nire sinesmenekin bat datorren mezuak edo jarrerak izatea eta ez kontrakoak. Baina adibidez dik orain asko entzuten dut, autotunearen kontra eta halako jende bat, eta nik esaten diezu. Jimi Hendrixek distorsioarekin gitarra jotzen hasi zenean, eta orduko folk zaleak nola amorratu ziren ikusita. Gaur egun, pentsatu daiteke musika distorsiorik gabe. Distorsioak erabiltzen da edo zertarako, ez da? Gitarran adibidez, eta beste instrumentu batzuetan ere bai. Eta teknologiak aurrera egiten du, eta teknologiak aurrera egiten duen moduan, gustuak ere horren arabera aldatu egiten dira, eta orain, makineria berriak autotunea ekarri du, eta musika egiteko modu berri bat, eta gustu berri batzuk, ez da?
naiz zalea, baina onartzen dut musika hori gustu honez, eta horren erabilera oso ondo topatzen dut, eta esan nahi dut oso zabali nagoela edozein musika, eta edozein mota da tan ekoitzitako musika entzuteko. Baina bukatzen ari gara, baina bizitza mundu batean, noski mundu batean faktore asko gure bizitzaren parte direla, horien artean kezkak. Egongo dira zenbait kezka, gauean ohera jun eta etortzen zekizun mamuak loak entzera ez, zentzu dira mamu horiek, edo nola izena dute. Bai. Bueno, bat baino gehiago seguruenik. Galdera hau bukatzeko oso galdera exigentea bota didazu. Bueno, nik uste dut denok dauzkagula gure mamu lurtarrak gure intimidadekoak, ezta? Gure inguruko jendea, familia, nik seme-alaba bi dauzkat. Bueno, haien ikasketak, ez dakit gure bizitzak, inguru hurbil horri lotutakoak eta bizi irautea, ez da, azken batean, bueno, hemen bakoitzak egiten du alduena, eta alduen horretan bere kezkak ditu, eta hor dago kezka multzo bat, ez da, egunerokoak direnak. Eta gero besteak, bueno, pixkat igual trascendentalagoak edo dienak, euskaldun moduan, gure herria nola ikusten dudan, ez da, hizkuntza, euskara kasu honetan, mundu zabal honetan, esan nahi dut, ez dakit munduko hizkuntza guztiekin edo guztien parean lehiatu behar duenean, ze etorkizun dagoen euskerak, eta honetan utzia zu parentesi bat egiten eta esaten zuek egiten duzuena, eduki sortzaileak zaretenak, euskerazko eduki sortzaileak zaretenak sare sozialetan itzelesko lana egiten duzuela. Ze hor euskarak ez dauka tokirik, ez dauka tokirik, eduki gutxi dauzka, eta oso interesgarria da euskarazko eduki sortzaileak egotea, eta euskarazko edukiz betetzea interneten mundu hori, ez da. Horrek kezkatzen hau, eta gero kezkatzen hau baita ere, gaur eguneko egoerak, eskuinaren goraldiak kezkatzen hau, asko kezkatzen hau. Eta mundua nola dagoen ere, horrek asko kezkatzen hau, ez da. Klima nola dagoen, horrek ere asko kezkatzen hau. Klima aldaketa. Eta, dena dago lotuta, dena da kezkaberaren ertz ezberdinak, ez da. Zein arkitektura ekonomikok giratzen duen mundua eta nora garamatzan, eta badakigu nora garamatzan, ez da. Garamatza mundu lehor batera, bero batera, gerraz betetako mundu batera, mundu injustu batera, personak atzean uzten diren mundu batera, eta hori ez zait gustatzen, horrek kezkatu egiten hau. Eta, hori da nik uste 21. mendeko kezka handia, asko daukaguna. Ea kontu hauek apuka konpontzen edo bidegatzen dukoa, gu gau elkarrizketa niretzako bikaina konpondu dugu. Bai, oso gustora naiz. Beraz, mila esker, bezpina etortzeagatik. Zuri eskerrik asko, gonbidatzeagatik. Bidaliko diegu, agur bat gure ikusle. Bai, jakina. Agur! Agur!